Getxoko izenak, orduan Getxon dauden izenen historia, noiz agertzen diren, zer diren, batzutan zer azaldu nahi duten, ez dakigunean, ez dugu zer ipintzen, edo izenen inguruko historia. Batzutan jendearentzat harrigarria izan daiteke jakitea gaur egun jendeak algorta ditzen dena historikoki alangoeta zela, eta algorta zela etxe bat. Orduan nola datu diren, nolako gauzak, edo etxe batzuen kasuan noiz agertzen diren eta noiz desagertzen diren etxe berriek janda. 2 urte egon ziren neskabi orain dela urte batzuk ikertzen, Nerea Amagoia eta Sofia, horiek amaitu zuten lana, gero argitaratu genuen liburu bat asko zer linguistagoa hau baino, liburu horretan agertzen ziren aipu dokumentalak, zein artxibokoak ziren, nola agertzen ziren, eta baten batek jakine baldin badu, nola agertzen den baserri bat mendean zehar, hor agertzen da. Kasu honetan horiek alde batera utzi ditugu eta saiatu gara ipintzen historia, baina holako aipuak alde batera utzita, baina beti ere liburuaren atzean dago 2 urteko, ez 2 urte, baino gehiagoko ikerketa sakon bat. Egin dugu edizio elebidun bat, hemengo egoera soziolinguistikoa olakoa delako, hemen erdaldunak dira gehien bat, ez bakarrik nolabait ona bizitzen etorri garen, on artean erdaldun gehiago dagoelako euskaldun baino, hemengo Getxo erdaldundutako herria delako, berezko hizkuntza euskara da, baina gaur egun erdalduna dira gehiago, eta importantea da toponimia ondarea erdaldunek ere ezagutzea, erdaldunek maitatzea eta erabiltzea, bestela alferrikakoa litzatekelako 110ak ongi erabiliko bagenu. Eta beste 180ak Arrigunaga esan beharrean La Playa de Bidezabal esango balu. Itzulpena baino moldaketa izan da, liburua euskaraz sortu genuen, gero itzultzera bidali genuen eta saiatu gara itzulpenak ere nolabait testua euskaldunentzako bertsioa eta erdaldunentzako bertsioa ez da berbera. Euskaldun bati ezin diozu, edo ez diozu azaldu behar goiko solo zer den, baina erdaldun bati esan behar diozu la huerta arriba dela, ez da, orduan horlako azalpenak desberdinak dira, eta pensatuta dago erdaldunek ere ikasteko eta toponimiak duen garrantzia zilabetzeko. Herritarren gana hurbildu behar gara eta gaur egun nolabait ikustearen munduan bizi gara, dana telebista ezak zer, importantea da liburu erakargarria izatea eta horregatik saiatu gara argazki zaharrak biltzen eta argitaratu gabeko argazkiei lehentasun ematen. Zai izan da eta urte oso bat eman dut baserriz baserri datuak biltzen, saiatu gara adibidez kokatzen desagertu diren etxe guztiak. Kasu batzuetan erreza da, baina gaur egun kaleak dauden lekuan jendeak esaten zizu, bai hor, gutxi gora bera, ezak zer, baina horrekin batera saiatu gara lortzen argazki zaharrak eta horiek bibliotekari eman dizkigu. Liburu linguistikoa baino pentsatu dugu egitea liburu bat Getxoko herritarrek irakur dezaketena eta gogoz irakur dezaketena. Izen baten aurrean Getxon zaudenean pentsatzea, hau agertuko da liburuan, begiratuko zer agertzen den. Eta orduan azalpen hurbilak, zehatzak, baina hurbilak, eta ez nolabait adituentzako testuak. Ikusten da izenak nola datu diren, Ibarra Bekoa, gaur egun baserri xume bat, garai batean zen Ibarra Jauregi, eta handik sortu zen Ibarra leinu importante eta ezaguna Getxon bertan. Hor ikusten da izenak nola aldatzen diren, edo jardingana, edo jardingana hemengo euskaldunek esaten zuten bezala, zen lehen auzo garrantzitsu bat, San Nikolas inguruan, eta gaur egun inork ez dakin non dagoen leku hori. Orduan, ikusten da nola izen batzuk desagertu diren, beste batzuk agertu, importanteak zirenak baztertu, nola gauza bizia den. Liburu bera idaztea posible da zuretzean egitea eta horrela bat baino gehiago egin dut, baina
gero karrikaratzea, argitaratzearako ezinbestekoa da atzean herri aginteak egotea, kasu honetan Getxoko udala, eta alde horretatik txalogarria da Getxoko udalak hemen erabakizuelako gauza on bat egitea, gainera atzeratu gara askotxo eta ez du inolako eragozpenik ipiniz, ikusten zuen importantena zela emaitza ona izatea. Euskal Herrian egia da udalek bereziki askotan lan egiten dutela eta lan politak egiten direla, nolabait horrekiko zaletasuna egon delako beti Euskal Herrian, baina gauz asko dago egiteko, bai ikertzeko, baita gero ikerketak ez da nahikoa ikertzea. Ikertzen duzuna bai, hor dago diskete batean edo liburu batean, ikertu behar da eta gero herritarrei eskaini eta herritarrek horren jabe izan ez baldin badugu benetan galtzea nahi. Edo zein hizkuntza ikertzean edo asko zera berazgarriagoa da toponimia ikertzen duzunean, toponimiak mendetako prozesu baten ondorioak direlako, eta orduan hor ikusten da nola eboluzionatzen duen hizkuntza bera, hiztegia, hiztunak, nolabait hiztunek munduarekiko daukaten harremana, eta gero importantea dira horrelako lanak toponimia desagertu baino lehenago jasotzeko. Eta jende gutxik dakien arren esan behar da, toponimia gizadiaren ondarea dela Bizkaiko zubia bezalaxe, eta orduan Bizkaiko zubia ardoiltzen eta erortzen uzten ez den bezala, toponimia ere zaindu behar da.